Bueno, egunon denoi, zer zarete? Iritsi da Euskararen maratoia. Mendauzkagu alkezteko dantzariak ere, dantzatzeko. Baina lehenik eta behin, Arbainutik ari gara ateratzen. Eta hasiko gara, bueno, beteren ona. Agusteko jenka, sortzeko eteko kidea. Egunon. Enara. Egunon. Zemoz enara, ondo? Nik gauza esan nahi dut. Bat, zatik ez den maratoia udarran iten? Ta bi, zatik ez da goizeko 12 lasai aste, goizeko 8 hasi berrian? Alare, maratoia asko maite, espero zuek eharki pasatzea, kun eharki pasatzen modu igualian, eta gora maratoia. Oiana, zerbait esateko? Egunon, esperetela maratoia ordu eta ondo pasatzea, eta aparte oso azkarra pasatzea, ze oso ordurina. Eskuitzu. Egunon, nik esango nuke dena emateko prest etorri gehala eta espero dula plaza gu bezain ondo pasatzea. Joseman. Egin batean hori, gatoz, aurten aben maratoia ondo pasatzea daun, eta bako alazantoria. Mikel. Apa, egunon guztioi, nahiko goiz da hitz egiteko, baina, bueno, ondo pasako garela, eta denon artean, eta asko sobeto. Bueno, egunon, badako ondo pasako degula, seguro gainea. Hemen atzean ditugu bi lagun atera nahian, eta ateiko diegu, aho bezi eta belarri presti. Irten Arbainutik! Bueno, hemen dauzkagu, aurtengo protagonista, hau bizi, belarri prest. Horrein dela, 30 urte bezala, aurtengo maratoia mugarri bat izango da Lasartorian. Eta badator, Agustin, Arriarekin, maratoiaren simboloarekin, oin dela 30 urte, sortu zen simbolo horrekin, eta behan azalduko digu, zer den, zer esan nahi duen, nola egin zen. Bueno, barrilla hemen dago, berak ere bai, 30 urte bete ditu. Bera da, aiakoa. Aia San Pedro, bueno, han dagoen beko ortokoa. Ama dago, hori, eskultura bat, alako eskola bat. Eta, bueno, bere izan nahi da, euskara bat, ez dakit. Baina ginen, nahi genuen bat, eroneta, bertan ez, hori usten zen, bizati edo iruzati, bi pertsona, bi benzaera, edo lau edo bos, baina denok gabe, nola hor lotuta, gure hizkuntzagatik. Orduan, hau da gure euskara, eta bera gu. Orduan, berak bat egiten gaituela, ez da, eta badu esan nahian. Txalabera bat, apagu. Bueno, esan ere, hemen dugula udal korporazioa ere bai, zinemos nire denak ustente daudela gehientxunak, eta adien kompromisoari dute ere bai, hau bizi belarri prest izateko, txapuneko ordezkariak, Patxi Etxeberria bertsolaria, Patxi! Txalapartariak, eta, bueno, adien gitza eman aurretikan, dantza izango dugu, erketz dantza taldearekin. Eskerrik asko.
Bueno, eta orain, aurkezpenekin jarraituta, deituko dugu Jesus Zaballo, Zankateari, eta Tomasari Zabalaga, Txapun Kultura Elkarteko lehendakariari, eta haiek hartuko dute hitza. Ondoren, zinta mozketa egingo dugu, eta Euskara Batzordeko buruaren torri zegu. Jesus, nahi duzunean. Egunean guztioi, txueta hokat, Iritsi da Euskararen 9. maratoia. Aurten, hogeita hamar urte betetzen ditu, Lasarteako udalak bezala. Aspektu askotan aldatu da gure herria, 30 urte hauetan, eta horietako bat gure herriaren hizkuntza ezaugarriak dira. Eta azpimarratzekoa da aldaketa horretan, udala, sakunek, ikastetxeek, euskaltegiek, eta azken finean, herritar guztiok izan dugun implikazioa. Euskararen maratoiak oso ondo simbolizatzen du euskarak eremuak eta hiztunak irabazteko lan hori nola egin behar dugun. Hau da, gure hizkuntza baloreak transmititzen asko lagundu digu, baita ere, belaunaldia guztiak, hiztun mota guztiak eta pentsaera aniztasuna integratzen. Horregatik, guztiagatik, hasteko mila esker bereziki Agustin Mujikari, Euskararen maratoiaren ideia bere burutik herriko plazara elkartzagatik, eta mila esker baita ere maratoiaren edizio guzti hauek eta bereziki aurtengoa antolatzen ibili zareten guztiei. Eta bukatzeko garrantzitsuena, parte hartu eta gozatu maratoia. Mila esker guztioi. Tomas Zabalaga, Txapun Kultura Elkartearen izenean. Egunon, lehenbizi eskerrak emana izizuet, hau momentu posible egin dezuten guztioi, hasi zortzikotetik, udaletxea, herriko elkarte guztiok, txakunkideok, txakuneko langileok. Orain dela 4 urte, gure leloa izan zen bihotzetik plazara. Badirudi, aurten plazan egon beharrean armairuan sartu zaigula gure euskera maitea. Aurten armairuetik irtengo da. Ez da nahikoa euskera jakitea, ez da nahikoa maitatzea. Euskera erabili egin behar dugu. Horregatik aurtengo erronka izango da armairuetik irtetea eta plazan euskera sartutea. Aurten bi erronka ditugu, 40 ordu alde batetik eta 40 egun bestetik. Ziur nago, bi maratoiak mundialak izango direla, zuen laguntzarekin. Ziur nago oso ondo pasatuko dugula, eta besterik gabe, mila esker berriro, eta elkarrekin oso ondo pasako dugu. Gora maratoia, talio bazuen. Bueno, eta orain, zinta mozketa ingo dugu, Jonan Txortoki, Euskara Batzordeko burua bertan dugula, txalapartarik, preskotzeko, hau bazuek.
Patxi, egunon. Egunon. Zemoz geha? Ba, oso ondo ez. Gustuan hau hemen, baina urdoritasun pixka bakat. Ez dakit. Ezagutuko ez nazioen hausia zarra naiz. Eta lehen hori gina baitu, nik olako lotxaregi batzuk eta oain iten baite, barkatu gidezu ez da. Baina, egunez. ¿Cómo se más geha? Bueno, bastante ondo utziet. Gaua ondo pasadu eta ni baino ondo pasadu baina ere gaur, Ni enaz, nahiko urdu nionez. Oso ondo, zeneriago ez du, bertsoa botatzeko, mikrofono eskuan edo bertatik. Bueno, Patxik ez du mikrofono behar, baina... Haupa, Patxi. Egunon bana, egunon bana, bihotzez, herritar denoi batera, orain da hemen da Euskaldunon, maratoiaren asera. Zuere jaiki zaite oraindik, oiean baldin bazera, beharrezkoa zaitu eta etorri gure artera, hizkuntza lanak maite ditugu, baina lehenengo euskera. Hizkuntza lanak maite ditugu, baina lehenengo euskera. Esango dezu zergatik ari, gera den zuri eskatzen, guk alegina egingo dugu, zuek plazara ekartzen, zuek zantzaitu etorkizunak, gu bezala isek eskatzen, gautik anasi gaitezen denok, biharkoakin pentsatzen, euskera ez da indartuko gu, ez bagera euskera ez da indartuko gu, ez bagera de alkartzen. Bueno, esan Patxi asteburutan ere saioa daukala, zerainien, Fuerte dago. Bueno, eta orain Rebeka bando irakurriko du denon izenean. Apa, Rebeka. Apa, Rebeka! Irakurriko, 30 urte, 8 maratoi, 8 lagunta atzeko banda, nik enun espero hemen udaletxeko jete bango, jodi? Bandana da, pandilla, Musika jotzen duna eta besteare, hemen gaude, eta postutzen naiz. Eta zior zure ama, aita, iloba, aizpa, lankideak ere bai. Eta aurten, gogoaz eta ilusioaz gain, baita ere jakin minez. Aurtengo erronka berria nolako ote den, nola aterako den jakin nahi ez. 40 ordu indarra hartzeko, datorrenari aurre egiteko, aurten ez baitugu igandean amaituko ez.
Aurten 40 orduz beroketa egingo dugu benetako maratoia korritzen hasteko. 40 egunekoa. Eta 40 egunez egiteko gai izanik zergaitik ez jarraitu. 40 egunak 100 bihurtu, edo 40 urte edo bizitza osoa. Aurtengoan ohiturak aldatuko ditugu. Maratoia ere aldatu den bezala. Erronka egunerokotasun bihurtuz. Beraz, oraintxe bertan emaiogun hasiera 9. maratoiari. Irekiko dugu atea, ezta? Irten Armairutik! Bueno, hau izan da, hasiera serioa, baina badakizue maratoia seriotik gutxi dula. Bere oinarria ez bada, euskara eta euskararen erabilera. Eta orduan nolabait jai giroari hasiera emateko betiko kantu bat kantatuko dugu maratoia bero-bero, nahiz eta kantu berrik ere badauden aurtengo ediziorako. Baina oraingoan hori egingo dugu, dantzatzeko gogoa eta... Ez dakit beste norbaitek zerbait esan nahi duen. Sondo Agustin. Zuk. Mari. Zuek urkundu zaitezte, orain dantzatzea tokatzen da. Urbendu, torri horrea, sondo. Bueno, orduan dantzatzen da maratoia ere gaude. Kaina. Bakarrik 29 ordu falta dira. Zerri. Mantente bitartea. Bailu muy, está. Bailu. Pero que dona, José. Urruzola jauna. Agustín. Bai,
Bueno, hemen dugu Iñaki Arruti. Iñaki Arruti. Ematen duena Bai. ari eta ordena. Programazioa, bai. Diskursoa lehiko motxak izan honen dia. Eta denbora dugu beste bi kanta egiteko. Beste bi kanta, beste diskurso. Nik, hola ez dakit ondo gaizki, baina esan diomen txupi-txupi guai ingo dugu. Txupi-txupi guai. Eta gero berria, egin badau, bale? Ordu namus, jarrez egin zer diztu. Norbaitek hitz egin nahi du. Berri esako dut. Oiek, erdia, sartu nahi dira. Armaiotika. Venga. Armaiotik, denak, A ver, lehenengoa. Venga. Batzordeko, venga, va. Bona orkesten, ez? A ver, euskera manetako, euskera txordoki, Tomás, agunikoa, Armaiotik, venga. Zuerta, Musika, fondo, venga, Armaiotik. hemen daude, zinematzik ere, kompromiso hartu dute. Cuando ya lo veo más, hemen daude, hemen tipatu, venga, Txupi, guai! Armaiotik ateratzen ez egiro! Artetxe! Ipatzu gero! Txupi, guai! Norbaitek nahi badu pasatu, armairutik, etorra dira. Osondo, txalo bera bat, zoitan! Egontzak! Maratoian egondakoak lehen batzuk hor badira, Mariz Jose eta etorra itetzen da armainetik pasatzen ez dut. Bueno, eta kantu berri bat ingo dugu, Artetxe bezala. Eskenia ere bai. Venga, eta errote dut gehiago. Orain, kantu berri ingo dugu, Agus. Kantu berri ingo dugu, armairu hemen dago pizka sobran, Taldeko lantzari bikaina. Armairu hemen dago, pizka bat, embarazon. Kontuz, armairutik ateratzen, aberaztu dira. Maino, Arruti. Mariz Jose, Mendi. Jude. Bota iritzia, bide. Eta,
bestea. Eso, aurrean jarri. Momentu bat, Jose Mari, armairua han jarriko dugu. Konon? Bai, kanta hori eta jarriko dugu. Venga. Bueno, hau da kanto berri bat, hau bizi belarri prest. Dinamika hori eskenita. Bueno, paiason kanta da, hori sortu berria. Eta gure itxaropena, gure nana da, aurtengoan erronka hau herri zabatuko dela. Dagoeneko astigarragan, balainenien, hartu dute ideia, zibia lanean, eta aurtengo edizioan Trapagarantik, Tolosatik, Hendaiatik, Euskal Herriko toki askotatik etorriko dira Santoia da, aurtengo maratoia eta batez ere erronka berria ezagutzera. Eta bueno, kanta hau da horri eskenita, hau bizi belarri prest. Guretzat ensaio bat izango da, zer gutxitan egin dugu, eta ez duen ere ensaiatu ezaztuen. Ea zemu zantatzeak. Ensaio erosokta, goizeko zortzi berriena, otendo plata. Edo, amaiketatua. A ver, ingo deu, egiozu euskaraz. Egiozu euskaraz ingo deu. Bueno, hau da, kanta sortu danaren. Ideia da, egiozu euskaraz, Gema San Ginés, metodoa edo filosofia martxan jarri dutenak, Valentzia bizi diren lagunak eta maratoian izango direnak eta haren ideionekin Ainoa Agirrezaldetik pertsolariak egindako letra eta musika orain dantzan jarriko du, venga. Bat baldin baduzu mintzakide buru. Izaio zuen garazena behar bada jakingo du. Atzerritar martokatuz gero gutilu euskaraztentzat. Zeren beste laurrentuko du euskera ez dela denezat.
diozu eskeraz mando, ari bat diozu. Norbaitek esan badituen, euskaraz ez dakit hitz egiten nik. Ohartu zaitez ez dizu esan ententzen ez duenik. Lasarte tropical. Egoitzeako temperatura bezala. Eta temperatura mora. Bueno, eskerrik asko, udal ordezkari guztioi, denoi, eskerrik asko, Txakurri, eskerrik asko zuen, txarabara zuentzat, orain, anatzen taldean, doktore, polin dagoen, kamioi hartan, sortzikoteko kide batzuk, hau bizibilari prest, Igo eta Diana ingo dute herrian zehar, herritarrak eskatzeko. Eta armairua eramango dugu, ara. Armairua bertan izango da, maratoiak, 40 orduz. Eta bertan, hau bizi belarri prest, dinamikari jarraipen emango dugu. Hemen ikusten duzue, termometro hauetan, bueno, pues dagoeneko dauden zenbakiak. Aurre ikusten genuen, 300 hau bizi izango genitula Lasantoria, dagoeneko, 700 eta 73 gara. Zorionak beraz, da zifra historiko bat. Nik uste dut Lasantoria bezalako herri batean, borobila. Eta hau biziak, belarri prestak, hau bizia dakizuen bezala gara euskaraz egiten dugunak. Euskaraz ulertzen dutenei, ez ezagunei, lehigintza euskaraz eta hortan bizikarenak. Eta belarri prestak aldiz, euskara ulertu bai, hitz egiteko zaitasunak dituzten personak, baina euskaraz jasotzeko prest daudena. Dagoeneko, batuta 1.372 belarri prestak daude egin. Erronka, nik uste gehiagizkoa jarri zala 3.000 lortze aldera, kontutan hartuta 16 urtetik gorako entzat erronka dela. Aurrak sartuko bagenitu, bertan ibiliko gineak ez, zifra horretan. Askotan esan da, euskaraz, aurre eta txakurra egiten egula beti, eta gero gure artekoa beste kontu bat dela. Horregatik egin zuzen ere, erronka 16 urtetik gorako entzat egin da bereziki. Apostua, eredua, edu garelako. Eta bueno, maratoian zehar, bertan, armairutik irteteko aukera izango du Lasantoriar guztio, argaztiak ateako zaizkio, argaztioie pantaila honetan botako dira, orduero, elkarrezketak izango ditugu, eta igandean, hau kapanetan, abiertuko da lehen txanda. Abenduaren 3 arte iraungo duen erronka honetan, 6 aste izango dira, astero, dagoeneko euki gora Lasantoriarro parte hartuko dute euskaraz eginez, eta denok, zero parte hartuko du 40 egun egin zehar euskaraz jaso. Eta, hoize, besterik gabe, bueno, eskerrik asko berez ere, disfrutatu, 40 orduetaz, Diana martxan jarriko da, eta egitara batin jarraituko dugu.
Esan,